2023ko udal hauteskundeak ditugu begibistan. Hontakoan gaur gurekin egongo da Pello Zarratea, Baztango Independenteko zerrendaburua. Ni Pello Zarratea naiz, almandozko gazte bat, eta juntetu gara Baztandar talde bat, sentsibilidade ezberdinak dugunek, eta udaletxeko gestioa arindu eta hobetu nahi dugune. Baztandar guziei erantzun eman behar da, inor gibelian utzi gabe, eta ilusioz aurkezten gara, gogoa dugu laniteko, esperientzia badugu, konprometitzen gara efikazak izetera, eta batez ere transparentziakin eta berdintasunekin oinarritu dagoen lan bat itera. Eta gu independentia garenez, ez gaude ez da partido politiko baten barnean, hortaz eskuek laxotugu eta Nafarroko gobernuen nor dagon berdin du ze talde politiko dagon borrokatiko dugu Baztango gauzek lortzeko. Badire gauzek gobernu municipal honek ongi intuenak, baina badire gauzek ere gaizki intuenak. Orduan, nahiago ginen guk dena ongin balimezuen eta gu gure itxean tranquil gelditu balime ginen eta gustora bozkatzeragan balime ginen, baina adibidez bi adibide patzeko urbanismoan gaina eta lehenbizko sektorean lan handie bada, arindu behar da gestio hoi, eman behar zaiote erantzune solizitude edo eskaera guzioiei, batez ere etxe bizitzan gainean, eta hobetu behar da erranduten bezala udaletxeko gestionia. Programak batu hanka unitz. Hasteko lanan gainean jendeak behar du Baztanen lanin hemen bizitzeko eta ez ibiltzeko aratunet. Gusten dugu jende unitz gaten dela bera aldera, Iruña aldera. Orduan gure lemak dion bezala nahi dugu jendeak Baztanen lan eta bizitzia. Hortako behar dire incentiboak bai udaletxe aldetik, alden neurrien eta baitere Nafarroko gobernuen aldetik. Nafarroko gobernuen eskutik lanin behar da, eta gertauten bezala incentiboak behar dire, behar da mai borobil beteratu, Baztango agente produktibo ezberdinekin, bai enpresarioak, bai autonomoak, nekazariek, komerzialak, eta horiekin landuz eta kusite ze behar badiren Baztanen lana sortzeko, kalitatezkoa den eta sosteniblea den lana eratu behar da. Ertauten bezala jendea hemen gelditu alizeteko. Horrekin batean behar da lekaruzko bibero enpresariala potentziatu, hor dagolakoz eta tokie badelakoz enpresak tortzeko, eta Baztanek behar du poligono industrial potente bat. Baitu batzu, baina behar da leku bet, onik gehiago edatzen aldena. Hortako lana sortzeko ere, badire Nafarroko gobernutik subentzioak, hor dago Zederna Garalur, proiektu txaileak bulketzeko, Europako laguntzek hor dauden, Next Generationekoak, eta ertauten bezala behar da lana potentziatu. Beti ere, azpimarratuz lana behar duela kalitatezkoa eta sustengarria. Gero, konektibitatean aldetik, kusite nun gauden, Nafarroan, iparraldean gaudela, eta kusite Baztan ze handie den, behar dire Baztan guziko pistak moldatu eta konpondu, ez dire denak batean iten alko, hortako behar da 15 herrietako alkatiekin bildu eta plan batin, hormigonatzeko eta inek daudenak mantentzeko, kobertura ere behar da, mobilen koberture, Baztango itxe bizitza guzietara ailegatu daien, bai Mendiolako auzora, bai Aritzakunera, usten dugulekoz gaur egun gero eta gestio gehiago behar direla telematikoki. Eta gero bertze punto importante bat konektibidadean aldetik da Nazional 121A eta B, horren gainean segurtasuna gero eta gehiago lortzia. Erranduten bezala, badelakoz jende haunitz egunero gantorri barra duela Iruña aldera eta bera aldera eta Txarineara eta ere bai, jendia mugitzen da laneko eta orduan behar da segurtasun hori lotu. Urbanismo eta etxe bizitzan gainean, kusite nolabaitreteko ze moteldura dagoen erantzun betmateko eskaera horiei, guk proposatzen dugune da arkitekto bat izetia esklusibitasunean udaletxean. Bakarrik udaletxean lan nintzala eta 45 egunetako epian eskaera horiei erantzun emantzala. Ze erantzun maten alda? Eskatzen alda informazio gehiago, ez du zertan erantzune behar edo bai edo ez proiektu horrei, baina
bederen erantzun bedman jakiteko informazio gehiago behar duen arkitekto horrek, proiektuen egoera zein den edo udaletxeen ikuspuntu zein den. Bertzalde, badugu arazo handi bat dela etxe bizitza zaharrak hutsek daudela. Zein da horien problema? Arras handiak direla, familiak ez dire lehengoak bezala, eta konpontzeko arazoa da bi persona batendako edo familia batendako handiak direla, eta orduan behar dire banatu bi pusketan edo gehiagotan, eta hor arpatzen dugu arazoa ondariakin edo printzipio de bianakin. Eskatu bertzaio behar duela malgutasun beti zen, eta bueno, nolabait behar dela behar ruraletara mugitu eta erantzun bedman horrei, eta adibidez, udaletxe aldetik gu gaude konprometituek bajatzera izio izeneko zerga horiek minimora. Legiak permititzen duen minimora jautsi laguntzeko itxezarroiek konpontzen. Eta adibidez lehen itentzen bezala, fatxaden eta pintaketa zerga gabe guztia, exento dena guztia. Zer gehiago egiten alde honetatik? Ez kargatzeko herri handienak, adibidez Elizondo bezala, zerbitzu gehienak hor daudelakoz, importantea da arras ere bertze herrietara zerbitzuek ematia edo bederen mantentzia. Unekin adibidez eran nahi dut eskolak izen daitzin, albezain herri gehienetan, arras importantea delakoz, gaur egun gurasoek gehienek lan egiten dute eta nolabait ere erresten du haunitz eskola bera herrien egotia eta zibili barrizetia edo kotxe ematen edo errestasunek batzia nolabait gurasoen dako. Hezkuntzan aldetik segituz eskolekin, hemen ere eskatu behar da Nafarroako gobernuei legia malgutzia eta erranduten bezala adaptatzia hemengo biharretara. Unekin zera nahi dut, entenditzeko errez, adibidez zigako eskola iduridu etxi behar dela urguti badirelakoz, eta horiek nolabait erteko bihartuak daude Irurita edo Lekarozera gatia, ze gainerako herrietan, adibidez Almando zen, Basaburuako kuartelean gelditu nahi balimezuten, ez dago jantokik. Eta gobernuko rekisituetako bat da, transporte publikoa patzeko edo doainik patzeko eskola horietan jatetxeak izatea. Orduan hortaz eskatzen dugu, jatetxe bat inbarren edo jangela bat inbarren, markatu jatetxea ez da jangela, lege horiek malgutzia eta adaptatzia hemengo biharretara. Osasunen aldetik behar dire berreskuretu bagintuen zerbitzuek eta hobetu behar dire, kuside urte hauetan atenzion primaria gatik indirela zenbait protesta edo Elizondoko medikuen ondoan, osasun zenturan, eta hortaz, behar dugu eskatu Nafarroko gobernuei konprometitzia zona ruraletako zerbitzuek ere kasitia, mantentzia eta batez ere hobetzia. Gero bertzalde nahi dugu impulsatu tailerrak, batez ere lehen sorospenak edo primeros auxilios diren ekintza horiek bulketzeko, Baztango herri guzietan, urtean behin, itia komeni zintzen, badakienak ere ez duelakoz kalte errepasatzea, RCP ekintzak erten direnak eta gero nahiko ginun ere, foku apatu adin guzietako sektorietan, baina batez ere gaztiak duten droga edo alkoholan gaineko adikzio hortan. Uste dugu horiek heldu direla, nolabait arteko traumak edo ez dakit nola espliketu ongi, eta hor sartu baino, egia da behar dela hortik atra, baina hor sartu baino ikusten dugu importantia horiek iditzeko behar dela lehenik nolabait ere zabaldu ze problematika dagon eta nola saiesten aldiren hor sartzeko nolabait ere ez dakit nola erran pedagogia edo eskoletan, herrietan, eta gai horrekin utzi behar dire konplejoak kanpo, egia da ez direla gai erresak, baina behar da esku esartu eta behar da bai udaletxetik eta bai Nafarroko gobernutik hortan lanin. Zerbitzuen gainean, zerbitzua da arras importantia, erranduten bezala herri guzietara legatzea. Adibidez guk nahi dugu zentratu adineko personetan, beraiek direlako jakinduria pasatzen dakutenak, kultura erakusten dakutenak, Baztango eskuara erakusten dakutenak, Baztan maitatzen erakusten dakutenak, eta baloreak, errespetu adibidez, bertzei laguntzia eta auzolana akitzea transmititzen dakutenak. Eta egia da, erten dela beti aurrek ematen dutela laitasuna herrietan, baina berez bizitze ematen dutena adineko jendea da. Orduan, nahi dugu zerbitzueko hobetu eta zerbitzuek bulketu
adineko jendeak nahi duenak benpin bere nitxietan edo bere herrietan bederen geldi daitzin, ez da itzile gehiengoak zarretxera gatera behartu ikusi nolabait, eta hortako pentsatu dugu ere, bultzetzia zarritxe txiki beten proiektu piloto bat herri hon batean. Nun, herri hortako adineko jendia elkartzen den, 3-4 persona, eta hor, zerbitzu hon batekin, bai kanpotik lagundute, udaletxe eta gobernu mailan, eta bai herriko bolondresekin, adineko jende hori herrien bertan gelditzen alden, eta gustora geldi daia. Gero, zerbitzu orokorrak ere hobetu behar dire eta ulketu behar dire, ongi dagona utzi behar da, baina beti izaten da hobetzeko margena, eta hartauten bezala, bai udaletxetik eta bai Nafarroko gobernutik, eskatu bat zaio eta segitu bat zaio Nafarroko gobernuen hortan lantzia. Abeltzaintzan inguruen, hau importantia da, baztanek abeltzain eta nekazaria unitz bat duelakoz, lurren kudeaketa hobetu behar da, ikusi dugu aurten zepastu den, mantso induela batzar nagusiak, komunalen banaketa hoi, eta nekazariek behar dute, berek beren esplotazioak edo ustiategiek antolatzeko behar dute udaletxetik erantzun azkar bat. Eta hortako, badakite nekazariak nola aiden lantzen junta generala helduen urtera beire kriterio batzuk komunal horiek banatzeko, eta hortan behar da lehenbailen esku esartu, gero ertauten bezala nekazari horiek antolatzeko. Inorei ez hitzaikun guztetiko adibidez, gure enpresa batean lan egiten badugu, gure nagusi etortzia eta ertia, oporrak ematen dazkitzut helduen hasteko. Eta jaztugu, inungo margenik, planeatzeko nolabait, oporretagan horatgan, kusteko itxe ruraletaragan behar dugun, pisu beta lokatu behar dugun, nekazariek ere behar dute beren lan antolatzeko autonomo bezala denbora bat, kusteko nondik jo behar duten beren gestionian. Gero erran behar da ere, baztanek 1000 hektarea galdutuela aurten deklaratzeko, paken deklaratzeko, eta atentzioa deitzen du nola Nafarroak 5000 hektarea berreskuratutuen. Orduen nor kusten dare zerbait ere gaizkin dugule, hasteko reklamatu behar da denboran, eta ez erten den bezala aintzinerako utzi, ze uztailan jakitzen da paken deklarazioa, eta 1000 hektarea horiek dire diru sarrera importante bat paken gainean baztango nekazarien dako. Ez dugu hektareaik sobrante, ikusten da duela urte batzutetik nola bajatu den, 2000 hektarea eta 8000 pasa hartio, eta kasik erdire jautxide eta hor sartu behar da esku, bai reklamazioak iten Nafarroko gobernuei, ez da erresaizin 1000 berreskuratzea, baina seguro gaude hektarea batzu berreskuratzen alko direla, ze berek ere, nahasten aldire, ekibokatzen aldire, eta uzten bada mai gainean, ez dugu hektarea berreskuretiko. Eta gainerakoak berreskuratzeko ere behar dire mendiek garbitu, erreketa plangintza hon batin behar da, desbroziak behar dire, hor behar da partida presupuestaria importante bat, eta ambizioso bat, eta ikusten den bezala udaletxeko traktoriak 6 hilabete egiten du lan, baina gainerako 6 hilabetetan, nahiz eta ez den erresa igual desbroziak eta egitean neguen hemen uria unitziten duelakoz, uzten aldira adibidez toki erresenak edo bideak direna garbitzeko. Orduen traktore horrei ere bihartzaio eman uso gehiago. Gero bertzalde, guri harritzen dakune da, nola defendatzen den hemen sektore hau abeltzaintza eta nola Nafarroko gobernutik eta Estaduko gobernutik gelditzen da pixket kolokan. Adibidez, nekazari guztiak badakite aurten liburu digitala landu behar dugula abeltzainak, ez dugun entenditzen da nola Espainian aurten berian sartu behar diren hori lantzera eta Europako bertze herrialdetan utzi behar duten helduen urteko. Ez dugu uste gu inor baino listuago garen, saiatiko garaiten, baina guk ere abeltzainak behar dugu denbora bat gauz horietan esku sartzeko eta nahiko engorrosua da aurten pak berrie liburuen ere buru belarri hasteko. Eta gero aipetu nahi nuen ere, Burgete Arrazako nekazariek kanpo gelditu direla, PDR-tik eta ekologikokoak ere bai. Eta atentzioa deitzen daku nola hemengo gobernue bildu eta baztango ezkerrak osatzen dutenak nola impulsatzen duten
beti ekologikoa dena eta berria dena, eta gero nola ez duten esku sartzen edo nola ez duten zerbait ere erten bai Nafarroko gobernu eta estatuko gobernuen gainean. Turismoan aldetik, kusi beharra dago lege berriek, etxebizitzan lege berriek ze nola jokatzen duen horren gainean. Ikusten dugu bertze herrialdetan ez duela erantzun on bat izan, eta irakurtzen denez mediotan ikusten da pisu turistikoak gero eta gehiago daudela. Orduan gure kezka da gero eta alokairu gutiago izatea, gero eta aukera gutiago izatea pisu edo etxe bizitzak erosteko, eta horiek bideratzea turismoa. Eta, ikusten dugu adibidez hemen zona batzuten, Baztango izan batez ere, Amaiurren, Erratzun, Elizondon ere bai, nola turismo gehiago dagon, eta kezkatzen daku turismoa zona horietan pisu turistiko horiengatik gehiagoragatia, eta horren egon barko dugu. Hortaz, guk proposatzen dugune da turismoa Baztan guzire edatzea, ez daiela bakarrik puntu hauetan gelditu, erranduten bezala Baztango izan eta Elizondo inguruen altuago da, eta adibidez Basaburuan apalago dago. Erberean ere uste dugu bertizen asuntuakin eta jendia mugitzen dela, eta nahiko ginune da potentziatu Belate ingurui, Saioa ingurui, pixket igual turismoa gehiago beire mendizaleak diren jendian dako, aipetu behar da eta potentziatu behar da ere Belate ingurui Red Natura 2000 barnean dagola. Eta Amaiurko gaztelue dagoen bezala, hor dago Belateko gaztelue, zerbait nahi balime da. Han dago bada ere nekazariak jakinen dute eta gehiengoan jakinen dutean karretera bazterrean Belateko portuen bada eraikin bet, gaizki ez pagaude udaletxeana da, eta hor ere zerbait ere iten halko zen. Bai udaletxeak berak edo familion batei edo autonomon batei alokatu, eta hor iten aldire gauzek. Turismoa Baztanen zabaldu behar den bezala, inbarra dena da desestazionalizetu. Unekin zera nahi dut, aste zainduen eta uden bakarrik argatu beharrean, ongi zintzen iniziatiba berriek izetia eta iniziatiba berriek erakartzea turismo hori negu aldera eta urri aldera ere mantentzeko. Adibidez, orai erekide escape room berri bet Elizondo. Solako gauzek negu aldera iten aldirenak potentziatu behar dire. Eta nola baiteko incentiboak markatu behar dire alde hortaik. Adibidez, bekazetak ere eskatu du ampliazioen bat edo edadura bat, eta hor gure kezka zen bidea nola gelditiko zen. Ez duguleko nahi bideoi kargatzi eta behartzundarrak hor trafikoa areagotzea kustea, baina kusten da bekazeta bera konprometitu dela bideoi konpontzera eta Nafarroko gobernua bera konprometitu dela laguntzek matera, eta ez dugu ulertzen olako ekintza, kusite ze jasangarria den, ze sosteniblia den, nolako enpresa den, nola baitere, nola ez laguntzia hori behin betiko bulketzen, erten dugun bezala loture izen eta loture zuzena bideoi konpondu behar dela, eta adibidez Almando zen ematen dugule 20 urte Harrobiek bideoi erekitzeko edo bideoi iteko lanetan esperoan. Orduan, ikusten dugu batzuten ez dela berdintasunik proiektuen aurrean, eta guk nahi dugu proiektu guziei kriterio berdinek exigitu eta berdin landu. Kultura eta kirolan aldetik, bulketu barra dire herri kirolak, Baztandarren biltzarra, Arizkungo inautiak ere fama handie dutela, herrietako bestak, ikusten da azkeneko urtean adibidez herrietako bestetan zenbat jende ibili den. Ni adibidez ez naiz arrasbesta zalea, baina erran barra dut ganden urtean harritu nitzela Almandozera zenbat jende etorri den. Ez dakit pandemiak usteko duen eta jendeak atertzeko gogoa uniz duen, baina hoi berriz gibelat gangabe, behar da bulketu herrietako besta horietan ere jendea mugitu daien, ez bakarrik Baztandik eta ingurutik, Malarrika eta Ultzamatik, baizik, gonbidetu barra dela kanpotik jendea tortzera eta hemengo tradizioak eta kultura zauntzera. Baztango eskuara dokumentatuta zabaldu nahi dugu ere, gaur egun gero eta erekiago da dena eta Baztanera ere kanpotik jendea tortzen da eta ez dugu nahi Baztango eskuara hori galtzia. Nik adibidez aitetama Almanduzkoa eta zigekoak dut eta grazie ematen data ze aberatsa den
eskuara, gure eskuara, eta nola beren tartean ere batuzten hitzek desberdinak ibiltzen duztenak. Eta horretan, iduritzen zaiku arras importantia bai udaletxe aldetik eta bai eskolen artetik lan bat itea eta hori dokumentatu eta zabaltzia. Ikusten dugu ere, nolabait ere kirola lotu edo, erten da ehiztariek ere, nolabait ere deportian barnean daudena, eta ikusten dugu arras importantiak direla baztango ehiztariek kudeatzeko hemen dagoen fauna, lan arrasona egiten dute eta herramienta arrasona da ertauten bezala fauna hori kontrolatzeko eta poblazioa sobera ez goratzeko. Eta hortan bai, mendik udaletxe aldetik gu gobernura ailegatzen bagaran lan nahi dugulez, ikusten dugu trabak jartzen duztela, bai Nafarroko gobernutik eta baite estatuko gobernutik. Erran duten bezala, hemengo gobernu municipala Bildu eta Baztango Ezkerra konposatzen dute, eta berek daude bai Podemos eta bai Bildun aritik, bi gobernuetan. Orduan, eskatu batzaile hor, erran duten bezala, konplejuik ez izeteko eta batzuten nola aurpeia atratzen duten berek lortutuztela gauz betzuk, unten ere nahi dugu eskuez hartzea eta gideratez gelditzea. Eta gero izin zen, herrietan, azkeneko puntua izin zen, herrietan orain ematen da 6.000 euro inguru herri bakotxai, beren besta gestionatzeko, bidiak hormigonaztatzeko, eta hortan nahi dugu partida goratu. Guk erten dugune da, nahi dugule, ikusi barra da udaletxeak ze ekonomia den, baina uzten duen enean nahi dugu partida hori 12.000 eurotara goratu, herri bakotxeak nolabaitera autogestionatzeko eta bere ikusteko nola edo zertan gastatu nahi duten edo zer prioridetuzten esperatu barrean urtetik urtera aurrekontuek ze partida presupuestaria egiten duzten edo esperatu barrean udaletxeak edo gobernu municipalak ze erabaki hartzen duen. Aurrekontuek, orai arte atra diren aurrekontuetan ez dugu esku sartzen al, eta aurrekontuek ez da bakarrik aurrekontu horiek hartu eta ikusi partida bakotxean horregaten den, baizik eta nola indiren, ze laguntze daude Nafarroko gobernutik, Europatik. Orduen, orai arteko aurrekontuetan baino zentratu barra gara gehiago etorkizuneko aurrekontuetan. Eta, erran duten bezala, lehen ikusi berra da, udaletxea ze egoera ekonomikotan dagon, noraino edo zertaraino uzten duen aurrekontu horietan esku sartzen, eta guk argi dugu, aurrekontu horiek ganbarra direla guk benpin nolabait ere esku sartzen albalime dugu edo gure botuak eragine balime du aurrekontu horietan, gure programakin bat inbar duela edo saiatu barra garela albezain betian bat itia. Hoi erran, eta ikusten dugu herrietako adibidez zerbait markatzeagatik, herrietako saneamendu betzuk falta direla, horiek akitu beharra dire, albezain urgarbia izeteko eta gure herrekek albezain urgarbia izeteko. Eta horiek akitu beharra dire, bai saneamenduek eta bai araztegiek falta diren herrietan. Lizondoko zubia ere akitu beharra da, behin betiko, Baztanberritik sarrera ematen duena. Eta, ikusi beharko da orai ere, ikusi de aurrekontu bet importantia izen dela zarretxeko, eta, ikusi beharko da horrekin aski izin den edo gehiago eskatiko duen zarretxe horrek, eta zarretxe hori ze egoeratan gelditzen den obrak intonduan, eta ze zerbitzu matera ailegatiko den. Hiru gauzoiek azpimarratziagatik. Erran barra da aurrekontuen gainean solasten aldela unitz, baina, erten dugun bezala, ikusi beharko da ze botere edo nola sartzen aldugun esku udaletxean eta nola landu behar dugun bertze talde politikoiekin aurrekontu horiek. Ekonomian aldetik, aipetu dut, nekazaritza bulketu behar dela, hektarean komunaletan sartu behar da esku, egia da tristia dela edo, tristia da nekazariek paken menpe egotea, baina gaur egun menpin ez dugu pak gabe bizitzen al, ez gara bizitzen al, eta derrigorrezkoa dugu momentu gunten pak fuerte bat izetea eta hortako Baztango hektarean
hektarea komunalen kudeaketa on bat inbar da, ambiziosoa inbar da, eta estion erranduten bezala, estion azpimarratu duten bezala, hortan azkarrek izan behar gara eta ez dugu uzten denbora pasatzen. Industria bulketu behar da ere bai, erranduten bezala jendia hemen gelditzeko, jendiak hemen lan izeteko, beti kalitatezko lanpostuek izan behar dire eta sostengarrik izan behar dire. Hortako ere, importantia da erraz, zerbitzueko betzia, bai sanidade aldetik, erranduten bezala atenzion primaria, mediko aldetik, erranduten bezala protestak izan dire eta hori hobetu beharra da, eskolak ere berriz azpimarratzen dut, albezain eskola guztiak gelditu beharra direla herrietan, eta horrek aukera emango du gaztiak edo gurasoa den jendia herrietan gelditzeko eta ez nolabait arteko bai Elizondo Donostebe aldera bideratu egatia familia horiek edo igual Iruña aldera egatia. Orduen behar da ekonomia fuerte bat baztanen jendia hemen gelditzeko eta landu behar da bai nekazaritza, industria, zerbitzuko betu behar dire eta turismoan ere esku sartu behar da ikusten delako turismoa diru sarrera importante bat dela baztanen, baina ez badugu bertze arloetan esku sartzen, azkenean jendeak turismotik bizitzeko arpatiko du bidea. Hortaz importantea da turismoa sobera ezkargatzeko bertze arloetan ere lan itia. Turismoak importantea da jasangarria izetia, eta erranduten bezala ez da atzendu behar motore ekonomiko importante bat dela, baina beti errespetatu behar da baztango biztanleak turismoakin hor ekilibrio importante bat arpatzea. Eta, erranduten bezala ez bada bertzei bulketzen, jendeak bide horretatik atera beharko du bere ekonomia nola baitere. Udal zerbitzuak. Udal zerbitzuak beti hobetu eta potentziatu behar dire, beti bada margena hobetzeko eta bulketzeko, eta ipetu duten bezala, kusi beharko da zarretxea nola gelditzen den, ze zerbitzu maten alduen, eta kusi hartio nola gelditzen den, itxein esperatu beharko da denbora bat, eta erne egon nola gelditzen diren obrak eta zerbitzuak. Berdintasunan aldetik, landu behar da ez bakarrik sexu berdintasune, baizik baztandar guziek berdintasunak izin daitzin, amaiurtik almandu zeraino, eta, kusten da adibidez nola landu behar diren, orai bilera batzuk izen behar dire, herrien gaineko seriaso sexistak edo pasten bali medie, nola eman bartzaion erantzune horrei edo nola landu behar den. Orduan, kusten dugu bide hortaik ongi ari direla lantzen, eta hartauten bezala ongi dagona ez da mugitu behar, baina baizik eta segitu behar da hortan lanean, eta guk ere hortan lanean segitiko dugu. Kultura eta kirolan aldetik, badugu hemen Elizondoko banda, musika jotzen duena, badugu abes batza, badugu dantzariek, baztango dantzariek, iruritako dantzariek, horiek denak lagundu behar dire eta potentziatu behar dire, erranduten ere herritako bestak ere potentziatu behar dire, eta nolabait ere behar da jendeakin kontaktu hori mantendu, jakiteko ze behar diren herri diferentetan edo kultura eta kirol arlo ezberdinetan. Hor daude Elizondoko igerilekue, Giltxardiko instalazioak, Lekarozko instalazioak, rugby taldean dako, txaruta pilotazale elkartea hor dago, baztango gaztiak pilotan aitzen direnak, laxoa, herri kirolak, eta nola baiterteko nola futbola eta rugbya izaten alden zerbait internazionalago, bulketu nahi dugune da eskupilota, laxoa, herri kirolak, eta nola baiterteko hemengo tradizioak eta hemengo kultura mantentzia eta bulketzia. Etxe bizitza hutsak, hastiona ipetu duten bezala, kusi behar da ze efekto duen lei de vivienda berri horrek, esperatu behar da pixket, eta hor kusi beharko da alde batera edo bertzera egin behar den, eta erranduten bezala, behar dire etxe bizitza zarroie konpontzeko eta nolabait ere gaztiak hemen gelditzeko incentiboak eta laguntzek bulketu, bai udaletxe aldetik, erranduten bezala, albezain betian zergak murriztuz, eta ondarea edo Príncipe de Viana denak bihartu rekisito horiek malgutu, ze ezin dugune da utzi
etxebizitze batean leiho edo balkon edo terraza bat ez eraikitzeagatik eta mantentzeagatik ondareoi, pues lurrera botatzen. Azkenean, printzipio de bianak behar dukusi, berak zen nahi duen. Nahi duen etxebizitza horiek pixket aldatu gauz esageratuekin gabe zutik mantentzeko eta nolabait ere laxatu etxebizitza horiek nolabait moldatzeko gaur egungo errealitatera eta nolabait ere laxatzeko araudie etxebizitza horiek banatzeko, bai biten edo bi etxebizitzetan edo batzuetan handiak direla ekiten aldire zenbait pisu, guk hori ikusten dugu. Erranduten bezala lotu dago turismoakin eta etxebizitzen alokairu ere arras lotu dago nola lantzen dugun gai hau. Erranduten bezala zerbitzuek arras importantia da herrietan mantentzia. Jendia nolabait arteko herria handienetara edo zerbitzu gehiago tuzten herrietara ez gateko eta hor nolabait ez masifiketzeko eskaera hori. Alokairuak aipetu duten bezala arras lotu dago etxebizitzan gainean egiten den gestioakin, egie da ez dagoela alokairu sobera eta orai kusi behar da erranduten lei de vivienda horrek nola jokatzen duen. Momentuen kusi de bertze herrialdetan ez duela sobera ongi funtzionatu eta orai kusi beharko da jendiak etxebizitza bat baino gehiago duenak nola jokatzen duen, alokatu nahi duen etxebizitza horiek edo turismora bideratzen duen eta kusite ze erantzune den beharko da landu bai udaletxe aldetik eta bai Nafarroako gobernuei eskatuz eta baita estatu mailan ere kusi beharko da nola moldatu behar den eta ze erantzun man behar den baztandarren behar horiei. Zaborren aldetik usten dugu udaletxea momentuen ongi lantzen nahi dela eta erranduten bezala ongi dagona utzi behar da, baizik, beti bada hobetzeko margena, baina ez da zertan sobera aldatu behar. Unekin batean erran dut, adibidez, ganden urtean baztanek 2022an errefuxiako paire bazizuela, bai herrien aldetik, baite Basaburuako kuartelak eta adibidez Almandozko eta Elizondoko eskolek ere. Horrek ez du erran nahi relajatu beharra garenik eta gure helburu edo objektiboa beharko zen nahiz eta ez den erresa eta konprenitzen dugu objektiboa beharko zen zaborroi zerora edo albezain bet zerora hurbiltzea. Erran nahi dutena da albezain guti produzitzea. Eta duten bezala, hor saiatu barre gara lantzen, baita ere udaletxe aldetik, batu zabor teknikariek, beraiekin landuz, kusite zetan hobetzen alden, kusi zetan mantentzen alden, kontenedoreon bat gehiago patu behar den, hor behar da kusi udaletxean teknikariek berak nola kusten duten asuntua eta beldurri gabe lanian segitu eta albezain betian hobetu. Erdizen afera arras komplexua da, importantia ere da baztandarren dako, kusi da azkeneko hilebetetan, eta esperatu behar da pixket, Nafarroako gobernuak ze erabakitzen duen. Parlamentuek eskatu zuen erdizeko afera edo magnesitasen proiektua interes forala deklaratzeko, kusi biharra da Nafarroako gobernuek ze deklaratzen duen, Nafarroako gobernu unekin behar duen gaur egun dagonak edo aldatu behar den eta aldatu tonduan in behar den, kusi beharko da nor dauden hor eta nola egiten duten. Guri etzaiku sobera ongi duritzen, interes foral deklaratziak usten dugu lekoz nekazariek babesi gabe uzten duela. Proiektu honen aurrean enpresak nolabait ere denborak murrizten duelakoz, permisuek eta atratzeko eta usten dugu nekazariek denbora gutiago dutela hor esku sartzeko eta beraiek, bai beraiek nekazariek beren aldetik eta baita ere udaletxeak, nolabaiteko erantzun ematea edo kezka balimea da, bai alegazioen bidez edo bileren bidez Nafarroako gobernuekin zailago dela edo denbora gutiago badela erantzun emateko. Eta guk argi dugu fokoa nekazarietan dugule, egie da erranduten bezala, baztandarra unitzei kezkatzen diola erdizeko gaiak, baina fokoa nekazarietan patu behar dugu, badirelako 80 nekazari bertan beren haziendak bazkatzen duztenak eta beren lanpostuek arriskuen edo benpin nolabait ere kaltetuek atratzen aldirenak.
Ikusko dugu ere Nafarroako gobernuak pesisen bidez edo ez lantzen duen gai hau, eta hastien erranduten bezala, gai betzuteko lasterka atratzen da Bildu eta Baztango ezkerra, bai Nafarroako gobernu mailan eta baitere estatuko mailan, erganez berak lortutuztela, ez dakit, bai berdintasun aldeko gauzek, bai lei de viviendan gauzek, eta guk eskatzen dugune da, hortan nolabait erteko esku edo eragine edo boterea balime dute, unten ere nolabait erteko asotz gutiago iteko eta lana xilago iteko eta exigitzeko beren gobernuei gauzek ezberdin iten aldirela eta ez duela balio Baztanen gauz betertia eta Nafarroa mailan bertze gauz betertia. Kusten dugune da, ez palime dute eraginik gobernu hortan, Bildu eta ezkerrandako, naiz eta asotza unitzin, ez dela bere prioridadetako bat. Eta, erakutsi beharko dute berek ere, prioridadia den erdizeko gaia edo ez. Tamalez, nik zerrendako buru bezala eta gure zerrendan laugarrena badaienak badakigu zer den enpresa hauetako baten helburu horiek gelditzea edo gai horietan lan itia. Almandozen arteko urte haunitz dugu gai honen gainan lanean eta guk 2 urte terdi ematen dugu alkatetzako taldean eta erranduten bezala ez da importantia da ere bai eta ulertzen dugu asotza itea eta protestak itea, baina importantiago ikusten dugu lana zinurriek bezala egin behar dela, behar direla ordu haunitz sartu, lan horiek ez dire ikusten, baina arras importantiak dire, bai legiak lehitzia, alegazioak redaktatzia, rekurso daltzada redaktatzia, laguntze eskatzia, bai hemen, bai abogatuei, bai biologoak direnak, parlamentuko alderdi ezberdinei, eta azpimarratu nahi dugu, erdizei importantzia ematen zaion bezala, zertaz ez zaion hainbertze importantzia ematen, edo zertaz ez den hainbertze solasten adibidez Almandozko eta Arizkunen erekin nahituzten Harrobien inguruan. Ez zaiku bat leku onak iduritzen, ez Almandozkoa ez Arraiozkoa, eta are grabiago iduritzen zaiku erdizekoa baino. Hor daude, adibidez Arizkungoa Baztango bihotzian dago, Baztango erdien, hor daude baserri betzuk, kaltetuek atreko zirenak, hor daude Arizkungo auzo batzuk, eta Almandozen kasuan ere gelditiko zen herrie bi Harrobin tartean. Adibidez orai, Almandozek lortu du nolabait, Kampusantuen gaineko aldean dagoen Harrobie gelditzea, ikusko dugu zepasten den horrekin, eta bakarrik erten aldugune da, gure konpromisu oso erakutsi behar dugule eta gure lana konprometitzen garela lan efikaz bat itera, Arizkun eta Almandozko herriek babesteko eta ez bakarrik Arizkun eta Almandoz, baizik erranduten bezala erdizeko nekazariek babesteko. Eta hau, erran nahi dut ere ez dela Harrobie gestionatzen duten Harrobien kontra, baizik, da Almandoz Arizkun eta erdizen alde, edo nekazarien alde. Eta horien defentsan, ez da enpresa horien kontran, baizik, badire toki betzuk iten aldirenak edo kalte gutiago eragiten aldutenak, eta badire toki betzuk ez dugune ikusten edo ez gaudena konforme Harrobi bet erekitzeko. Azkenian, kusten bada erdizeko Harrobia intzine daiela, Nafarroako gobernutik bulketzen delakoz, aukera hori hor dago, ez zaiku inorei gustetzen, baina erran behar da ere ez garela hortan gelditzen al, eta ez garela keja batean edo zalaparta batean gelditzen al. Kejatu ere behar da, ez gara xiri gelditu behar, baina arras importantia da hortik hasten balime dire ere gero zer pastu behar den. Orduan, erran duten bezala, importantia da protesta egitea, baina are importantiago da ekintzan jarraitzea eta legia hartuz lanian segitzea Baztan albezain gutik kaltetue atratzeko. Erran duten bezala, azpimarratu nahi dut. Saiatu barra garela, lantzen, nekazariek usiz ez daudela ados hor meategi beterakitzea, saiatu barra gara gelditzen nolabait erteko, baina
kontuten izenez eta inor nasi gabe Nafarroako gobernuak esku sartzen badu, gero ere lan handi izin dela. Ez da gelditu edo ez gelditu, baizik ere eta gero segitzen badute gertauten bezala, hortan buru belarri lanian segitzia. Aroztegian gainean erran barra dut urte haunitze zor egon direla, bai udaletxe eta bai enpresa bera borrokan nolabait errateko guzteko handia du erdizen gaiakin, hau ere pesiz beten bide zintzen, eta orai duri du proiektu nolabait errateko hiltzen nahi dela edo hile dagola. Kusko da ze pasten den, baina gure taldetik usten dugu hile dagoen proiektu bete jetzaiola sobera bombo eman behar eta hilek tranquil utzi behar direla. Ertauten bezala momentuen iduri du gelditu edagola, kusko da enpresak nola jokatzen duen, eta kusi beharko da udaletxe aldetik ze erantzun maten altzaion. Gauz betzuten erran behar dugu konforme gaudela, ez dugu erran behar ere dena gaizkin dutela eta uniz gutiago ere, baina ikusten dugu ere gauz betzuk ez direla ongin erran duten bezala estion, bertzenaz ez gineteke aurkeztiko, eta erran duten bezala, ojala dena ongin balimezuten ez balime ginen bihartuek egon agrupazio independientea aurkeztera ondoko hauteskundetara. Adibidez, erratiagatik bi ejemplo erran duten bezala, berriz azpimarratzen dut, urbanismoan zer nolako ataskoa dagon, badire eskaerak edo espedienteak urte bat baino gehiago esperuan daudenak, espediente horiei erantzun bet mateko, eta ikusten dugu behar dela esku esartu eta dela lehenbizko gauzetaik inbarra dena udaletxean sartzean. Nolabait erteko agilizatu eta azeleratu urbanismoko espediente horiek, eta erran duten bezala, lehen sektoriai beire, hektarea komunalen kudaketa horrei ere sartu behar zaio esku eta albezain agudu argitu behar da gero nekazariek usteko beren enpresak nola antolatu behar duzten. Beharren gainean, erran duten bezala, uste dugu pilarretako importantienetako bat dela lana, hemen lan eta bizitzeko, albezain guti urruntzeko bastandik eta familietaik albezain hurbil egoteko, eta bertze arazotako bat da, ikusten den bezala etxe bizitza. Arrastaila dela bastango struktura duten etxe bizitza horiek moldatzea eta bertan inbertintzia arrasgarestiak direlakoz, eta ez baite inbertitu nahi, jendeak biletzen duena da alokairu bet. Orduan, alokairuen eskaera ere gero eta handiago da, eta hoide batez ere bastanek duen problema handienetako bat. Gero erran duten bezala, bertze biharretako bat izango zen zerbitzuek hobetzea, mediku zerbitzu duin eta hon bat izetzea, eta berriz azpimarratu nahi dut, pelma xamarra naiz, baina albezain eskola gehienetan eskolak izetea eta aurrek beren herrietan geldi daitezen. Konponbideak argi dago, solastu duten bezala programan daudela eta hor daudela guretako importantienak diren gauzek. Egia da programa labur bildu behar dela eta badirela gauz gehiago ere esku sartu behar direnak, baina programaz aparte gero kusi beharko da ere egunerokoan udaletxeko gestioan nolako erantzune edo nolako lanak badiren baztandarren biharrak albezain ongi erantzuteko. Ahuleziak erranduten bezala lanan inguruen, egia da paroa murriztu dela, baina egia da ere jendea haunitza atratzen dela baztandik lana bere lan postuetara eta hori remarkatu nahi dugu, lana behar dela. Konektibitatea ere erranduten bezala arras importantea da, kobertura etxe bizitza guzietara legatzea, uzo guzietara legatzea, zerbitzuek ere arras importanteak dire, eta erranduten bezala baztanen eta bai Nafarroa mailan eta nik uste herrialde mailan ere jendeak gero eta adineko jende gehiago dago eta zentratu behar gara beraiek albezain eta zerbitzu ona izeten eta albezain eta bizi erosotasun ona izen dezaten. Eta turismoan gainean ere azpimarratu nahi dut
behar dela nolabait ere erteko turismoa reguletu edo benpin baztangoizatik arago edatu baztango bertze xokuetara. Bueno, gobernantzan parte hartzailea edo ez, kusi beharko da zen numerotugun, zenbat zinegotzi atratzen dugun, hauteskundia eta gero, eta ze aukera dauden hor, alderdi politiko diferentiekin gauzek adosteko edo ez. Herritarrekin harremana, hor daude herrietako batzarriak, batzarren bidez alkatiei pasatzen aldiete beren kezkak, alkatiak zinegotzi ezberdinekin edo udaletxekin kontaktu etengabean daude, udaletxeko webgunea ere dago, eta guk erramarra dugu, ez dakit bertze alderdi politikoek pentsatzen dut baiet, baina saiatu gara albezain eta herri gehienetako jendia izeten zerrendan, eta zerrendan ez egonta ere, bada jendia interesatu dagona eta prest dagona eskubet botatzeko, eta azkenean, oide, solastia bat bertziakin, baztan egie da arras handie dela azaleran aldetik, baina egie da ere kontaktue badugule herri ezberdinen tartean eta gu guren tartean haunitza untzen galela eta aukera dagoi harreman zuzen bat izeteko udaletxeekin, zinegotzien bitartez. Bai, gu erramarra dugu ez gaudela etxiek inorekin gauzek akordatzera. Egie da, akaso zailago izango dela gaur egungo gobernuen dauden taldeekin akordiotara ailegatzea, erranduten bezala horretaz aurkezten garelakoz, alternatiba bezala aurkezten gara, baina ez dugu jauz deskartatzen eta baztango ona balime da, guk ez dugu nahin behar da, igual dugu Bildutik heldu den, UPN-tik heldu den edo nondik heldu den, baztango ona balime da, ez dugu kontran bozkatiko eta ez dugu kontran lanin behar. Erranduten bezala ereki gaude denekin solastera, baina kusi beharko da, programan aldetik konforme patzen garen eta guk kusten dugune erranduten bezala da, momentunten idurtzen zaikule gu garela baztango alternatiba eta kusi beharra da ere bertze talde politikoak noraino nahi duten ailegatu edo zertaraino prest dauden. Kusten dugu sakondu behar dela, udala eta administrazio arteko harremanak, erranduten bezala, hainbatetan aipatu dut, behar dela tratu hurbiloi eta behar dela konexio etengabe hori Nafarroko gobernuekin eta bere departamentu ezberdinekin, elkarlan bat behar dain, udaletxean iten aldena iten alko da, baina badire gauz betzuk Nafarroko gobernuei eskatu behartzaionak edo exigitu behartzaionak. Bai Nafarroko gobernuei eta baita ere instituzio ezberdinei, bai parlamentu eta bertze gainerako instituzioei ere. Eta egia da guk ez dugule parlamentuen representazionik izi, baina horrek egierteko ez daku giberaz botatzen, berdin saiatiko gara denekin solasten eta denekin akordiotara ailegatzen, eta hortan nahiko gara buru belarri. Gu erranduten bezala aurkezten gara sensibilidade diferenteko jendia gara, ez dugu lotura ez da partido batekin ere, eta baztanen alde eta baztandarren alde lan nahi duguin, ilusioakin, gogoakin, esperientzia eskaintzen dugu, lana eskaintzen dugu, baita ere transparentzia, berdintasune eta nolabait ere modu efikazian lan iteko modu bet eskaintzen dugu. Guri berdintzaikun horregon behar den Nafarroko gobernuen, denekin harreman berdina izen behar dugu eta denei laguntze eta exigentzia berdinek eskatu behar dugu, eta erranduten bezala, zentratu behar gara lana hobetzen, zerbitzuek hobetzen, adineko jendean foku apatzen, eskoletan foku apatzen, kobertura eta konektibidade horiek hobetzen, nekazarietan ere nahi dugu zentratu, eta erranduten bezala ilusio handiekin eta gogo handiekin gaude baztandarren alde laniteko.